Nafarroako alduguko barne hauteskunde digitaletako emaitza ofizialen arabera, Eduardo Santos da alderdiko idazkari nagusi berria, 27 botoko aldea aterata Laura Perezi. Horretaz gain, zuzendaritza berriko 29 kideetatik 17 haren aldekoak dira, erran nahi baita martxoak 20 hautagaitzaren aldekoak. Egunon, Eduardo? Egunon, zemuz. Ongitazu? Ongi, nekatuta baina ongi. Baina ongi. Pozik? Pozik bai, zen azkenean apostu politiko bat egiten baldin bada, eta irabazten baldin bada, da izateko modukoa, ez? Eta zer iruditzen zaizu, Laura Perezek boto zenbaketaren auditoretza eskatu izana? Oso ongi iruditzen zait, bere eskubidea du, baina nik uste dut prozesu guzti hori azaldu behar dela, ez? Igande gauen bertan, otsain zidan Pablo Etxenike antolakuntza idazkariak, eta esan zidan, bueno, zeintzu ziren emaitzak, eta botuen zenbaketa, zein den, eta hola, baina aurretikan gertatzen diren gauzak importanteak dira, zen azkenean botoak dira telematikoak, da ziurtasun neurriak hartzen dira, telefonoz telefono eta dena hori, eta gero, iruzurren aurkako neurriak hartzen dira, eta hor irekitzen da esaten dena, nolabait, elektronikoki emaitzak, eta aztertzen da, interventorekin eta hola zeintzu izan ziren intzidentziak, eta ez ziren intzidentziarik eman. Gero ematen dira emaitza guzti horiek informatikoko arduradunak aztertzen dute, eta behin akta egina pasatzen da idazkaritzako nagusira aztertzen da, eta argitaratzen dira emaitzak. Hori, korokak jarri nahi baldin badu, bere eskubidea dauka, eta, botoz zenbakitu nahi baldin badu, inolako problemari gabe. Ez duzu aldaketarik espero? Benetan ez, zeren ez ziren intzidentziarik. Bosketaren kontaketa ongi joan zen, iturri guztien arabera, eta hola, eta, ez dakit, berriz ere aztertu nahi du, oso diferentzia gutxi izan delako, edo berak usteulako nolabait zehozera arraroa izan delako. Horrela baldin bada, esplika dezaten, indik ere ez dute esplikatu zergatikan. Dena dela, atzo Laura Perezek gauza gehiago esan zituen, konparaziora, kanpainaren aurka egin duzuela, baina ez duzuela politika hitz egin, eta iragarri du aurrerantzean merkealdi programatikoa eginen duzuela, aldugu otzanagoa izanen dela. Bueno, nik uste dut, eta azaldu nun, gu argi eta garbi jarri ginen hiperlidergoaren kontra, ez? Eta, hemen bertan izan genuen lehenengo eztabaida eta hori izan genuen, eta, berak aukera izan zuen, ez esateko. Gertatzen dena da, hiperlidergoaren karakteristika bat dela, azkenean gauza politikoak bihurtzen direla pertsonalak, zen azkenean pertsona batek erabakitzen baldin badu dena, azkenean kritika guztiak ez dira proiektu bati kritikak, baizik eta bihurtzen dira pertsona bati kritikak, segun eta nola hartu nahi duzun, ez? Merkealdi politikoa, hau ez da denda bat, hau partidu bat da, eta partiduetan organoek erabakitzen dute zer egin eta nola egin demokratikoki. Hemen dago Kontseilu Hiritar berria, 30 pertsona, eta haiek erabakiko duten nondik nora joan nahi duten. Ez dakit hori merkealdea den, ala ez, gaindikan ez gara estabildu ere jakiteko, zeintzu diren gure epeak eta gure helburuak. Botere aldaketaren edo lekuko aldaketaren prozesuan nolakoa izanen da, guzi hau ikusita, giro hau ikusita? Gure aldetikan, nik pentsatzen dut, horrela jarrera hori kontutan hartuta, batasunez hitz egiten baldin baduzu, dirudi txantxa bat dela, ez? Baina batasuna dago partiduan. Balirudik emaitzak ikusita, bizatitan bananduta zaudetela, 27 lan egiten duten pertsonen artean, inskribituak erabakitzen dute, inskribituak ez dira lanian ari, denak, ez? Lanean ari den pertsonen artean, denok oso garbi daukagu zer egin behar den, eta nola, eta ze pausuak eman behar diren, eta hor ez dago zatiketarik. Gero ikusiko da, norbaitek jarrera zeintu izango den, eta ez dakit, baina, nire naiz hitz eginen orain batasuna dagoela erabatekoa, eta dena hori, batasuna lortu behar da lanen bidez.
eta behar dugu jarri mai gainean ze helburuak lortu nahi ditugun, eta nola, eta jendeak garri lan horretara. Eta horrela lortzen da, pixkanaka. Lan egiten duen jendea batuta dagoela diozularik, zer esan nahi diozu? Lan egiten duen jende guzia zegoela martxoak 20 hautagaitzaren alde? Hori zen Laurak egindako kritika bat, ez? Nik uste 2 hautagaitzetan edo 3 hautagaitzetan badago lan egiten duen jendea. Baina, bueno, helburu argia duen jendea, Ez zer esan nahi zenuen horrekin? Ez, partidoan egunero joaten ari den jendea eta egunero aportatzen ari den jendea, ezen dena gure hautagaitzan, noski, baina badaki hau partidua dela eta badaki lan egin behar duela eta badaki helburuak lortu behar direla eta batuko dira horrekin. Parlamentario taldearekin zer gertatuko da? Segituko aldu Laura Perezek eledun lanetan? Bueno, atzo bertan esan zuen, bere kargua jartzen du mai gainean erabakitzaren zain, ez? Baina, eske oso denbora gutxi izan dugu, pixka bat jartzeko eta denen artean pentsatzeko zen egin nahi dugun nola eta norekin. Zen azkenean, lehenengo da mezua, eta gero da mezu hori transmititu behar duten pertsonak, ez? Esan izan duzue, lidergo korala nahi zenutela, eta esan izan duzue, Ainhoa Aznarez izanen zela eleduna. Hautagaitzakoa edo eleduna parlamentuko presidente izan da ere, horreztakit oso argi geratu zaidan niri behintzat. Badago, Podemos barruan badago konseillo hiritar bat. Konseillo hiritar horrek hartzen ditu erabaki politikoak, lerrondietan. Zaten du, nondik nora joan behar duen partido hau. Eta horren bozera maila izanen da Ainhoa. Partidoaren bozera maila. Alderdiaren eleduna, baina ez parlamentuan. Ez parlamentuan, zen parlamentuan beste jarrera badauka. Eta nik beti esaten du ze desberdintasuna dagoen neutraltasuna eta inpartzialtasunaren arte, ez? Ainhoa ez da neutrala, ideologia politikoa dauka eta alderdi baten barruan dago eta defendatzen ditu alderdiaren ideiak, ez? Baina, parlamentuaren presidente bezala inpartziala izan behar da, baina bere funtzioetan. Horrek esan nahi du, parlamentuan ezin du abotsa kendu edo ez dakit, edo eman, edo ez eman, segun ze partidoa zaren, ez? Hor betetzen du parlamentuaren presidentearen funtzioa, ez? Baina neutrala ez da. Tuterako zinegotzi Dani Lopezek zein paper izanen du? Guk hautagaitza horretan eman diogu garrantzia handia lurraldearen ahotsai, ez? Nolabait, guk esaten genuen deszentralizazioa lortu behar zena, baina ez bakarrik Madriletik, esaten den bezala, eta baizik eta Iruñatik ere, edo Iruñarritik, zeren azkenean, ez dakita, jarduera politika guztia iaia konzentratzen da Iruñarrian, eta Nafarroa oso anitza da, Nafarroako biztanle erdia bizitzen dira herrietan edo herri txikietan edo Iruñetik kanpo, eta hoiei abotsa eman behar genion, eta batez ere Herriberari. Eta zergatik, batez ere Herriberari? Herribera oso importantea baita guretzat, nik uste dut badago haustura bat, haustura soziala eta identitarioa izan daiteke ere, Nafarroa osoarekin. Hori gertatzen da modu batez edo beste sakanan baita ere, zeren badago lagabezi kopuru handia duen lurralde bat, Herriberan bezala, eta plangintza bereziak behar dira. Haustura sozial hori garaitzeko, garaitzeko. Eta berezia da. Eta Herriberarekin batera, bertze herriei, non dago Pirineoa, 5 minutu pentsatu beharko dugu. Ez Pirineotan egiten dugun gauza bakoitzean. Eta hori da, begirada zabaldu. Kanpainan behin eta berriz errepikatu izan duzu erakundeetan ez ezik kalean ere eragin behar dela, hori nola gorpuzten da? Baina kalean ez du esan nahi plazetan, ibiliko garela edo karetan zapaltzen espaloiak eta hola. Kalean izatea da jende antzutea, da
ez dakit, erakundeen bozeramaileak entzutea, beraiekin biltzea, beraien proposamenak biltzea ere, eta nolabait bihurtu instituzioetara bidaltzeko eta egokitzeko elkarrizketa izatea, elkarrizketa iraunkorra, eta hori da kalean izatea, zeren azkenean parlamentuaren bulego batean geratzen baldin bagara eta gero joaten baldin bagara manifestaldi batera, hori ez da kalean eta instituzioetan izatea, hori ez da politika egitea, belarriak kalean bai, baina jendearekin. Eta hori guzia kudeatzen alda Madrildik? Nik ez dut... Madrilen diputatu izan da, beste modu batean esan da. Guk esan genuen korala ginela, hau da koro bat, koroek daukate zuzendari bat, baina zuzendariak egiten duena da nolabait hor egotea, ez? Ahots guztiak batu behar dira horreta. Horregatikan esaten genuen talde bat ginela. Eta bakoitzak erantzukizunez hartuko du zama bat, eta namanen du. Eta horrek esan nahi du, jendearekin biltzea eta harremanak izatea. Madrildikan, ni ez naiz Madrilen bizi. Madrila joaten naiz lan egitera, eta lan egitera bizpahiru egun. Esaten dutenez, oso harreman hona daukazu Jone Belarrarekin. Lan horretan, Jone Belarrak oso harreman hona du Pablo Iglesiasekin, esate dute, zuk zeuk harreman hona duzula Pablo Iglesiasekin, ala. Nik Pablo Iglesiasekin apenas ez dut harremanik. Harreman politikoa, nahi baita ez pertsonala. Ez naiz galdetzen ari kainak edatera ateratzen zaretenik. Ez que Pablo liga batean jokatzen duen nik bestean, nola esaten duan hori nik, ez? Azkenean, kongresuan ikusten da, ez? Nolabait liderrek badaukate zama bat, eta da bozeramaien zama. Eta horrek esan nahi du, beti prestatu behar dute estrategia politikoa, diskurtsoa eta dena hori, eta nik bertzaliga batean lan egiten dut, ni nago batzordetan, nago bozeramaile bezala osoko bilkuretan, eta hola, baina hor badago nolabait, distantzia txiki bat, ez? Oain bilduko gara, Nafarroari buruz hitz egiteko, eta nik pentsatzen duguna azalduko diot, eta segurazki eztabaida politiko interesgarria izango dugu. Baina horrek esan nahi du Pabloren babesa espresoa daukala, eta nik ez dut horretaz hitz egin Pablorekin sekulan. Jorekin bai. Eta orain arte entzun ez duen zerbait, entzunen du bilera horretan, Pablo Iglesiasek? Ez dakit. Nik uste baiet. Zen azkenean, oiko jakinamen bezala, Nafarroako idazkari nagusia izan da, Estatuko hiritar kontseiluan zenuen jartoki bat, eserleku bat. Eta horra joan da Laura orain arte. Nien naiz Laura, ez dakit zeozer desberdina entzunen duen, baina nik uste baiet, azkenean aldaketa bat izan da ere Podemos aldugun Nafarroan. Zu idazkari nagusi Nafarroan, baldin eta auditoretza horrek berresten badu, eta Sánchez, PSOEko idazkari nagusi. Diotenez horrek Alderdi Sozialista Podemosengana hurbilduko du, eta PPren kontra jarriko. Zer espero duzu? Madrigo diputatuen kongresuan, honekin guziarekin lotuta? Edo honen guziaren ondorioz? Espero genuke nolabait gehiengo bat lortzea, Mariano eta Marianistak botatzeko. Horrekin lortuko genukena izango zen, herritarrei sufrimendu pixka bat aurreztea, zen azkenean jasanezina da PPek egiten duena, jasanezina erabat. Eta gertatuko da? Euskalo, azkenean gure jarrera beti izan da, guk gehiengo alternatibo baten alde jarriko gara, behin eta berriz. Eta Pedro Sánchezek bere garaien zer egin zuen, Ciudadanosekin akordio batera llegatzea, eta gero hurbildu zen guegana, eta zuen, PPa bota nahi baldin baduzue, horren aldeko botoa eman behar duzue. Ciudadanos badakigu zer den, ez? Honetan, egunero ikusten ari gara kongresuan, nola egiten duten modua kritiko batez, PPren alde behin eta berriz, ez? Ez dakit, orain Pedro Sánchezek aldatuko duen jarrera hori eta jau sartuko den gehiengo alternatibo bat osatzea guk esaten genuen bezala. Espero dugu baietz, ez dakigu.
eta Madrilen PSOE eta Podemos hurbiltzen badira, Nafarroan, Iruñean, Aldugu eta PSN hurbilduko dira. Begira, PSN-eren azken erabaki ezaguna izan da, Nafarroko ikurriñaren aldeko manifestaldi horretara joatea. Zuk uste duzu? Baina ustelkeriaren aurkako manifestazioan ere parte hartu zuten. Parte hartu zuten, baina gero zensura mozioaren aurka bozkatuko zuten Madrilen. Gauza bat eta bestea. Horrela ezin da. Eta gainera PSN hemen ederki ezagutzen dugu. Orain Madrilen egiten ari den bezala, ez dakit Pedro Sánchezek jarrera hori aldatuko duen ala ez, baina PP-ari abstentzio baten bidez laguntza eman diote. Hemen egin duten bezala 20 urte, eta guk ez dugu aldaketarik ikusten, zergatikan hurbildu beharko ginekin PSN-erekin. Bakarrik Madrilen ez dakit akordio batera llegatzen baldin bagara Mariano botatzeko, horrela ez dira gauzak funtzionatzen, ez badago hemen proiektu bat eta PSN-eren jarrera ez bada asko aldatzen, aldaketaren barruan ez dira sartuko eta gu ez gara hurbilduko ez. Amaituko dugu, hasi bezala Laura Perezen gainean solasean, izan ere atzo mikrofono hoben aitzinean izan genuen eskarmentu handiko politikari nafar bat Patxi Zabaleta galdetu genion gai honi buruz, eta esan zigun Laura Perezek rol historiko garrantzitsua jokatu duela, ahal dugu eramanez aldaketaren aldeko jarreretara eta iragarritakoarekin koherentea izanez. Zer iruditzen? Bueno, Laura Perezekin batera batzuk izan ginen. Hor, eta ohikoa da esatea, idazkari nagusiak ardura hori eta hori daukala, ez? Eta nik publikoki atzo eskertu nion Laura Perezi egindako lanagatik, nik uste dut hori, bete behar historiko bat bete zen momentu horretan, aldaketa gauzatzeko eta finkatzeko, baina orain bertzen momentu batean gaude. Eta hori da, nik berriro ere eskertu nahiko nioke berak egindako lana oso zaila izan da, idazkari nagusia izatea momentu hortan, eta partida iraikitzea, eta instituzioetan sartzea, eta dena hori eskertzekoa da, eta berresten dut. Eduardo Santos, estimatua dago, sarri arte. Bale, mila esker zuri.